Euskal Telebistako arrautzaleok arratsaldeon, ara non gauden. Koruñan, Riazorren hain zuzen ere, Hortzango, Senadian gaur 8, hasi ziren Bilbon, Euskotren eta Euskolabel Ligak igandean Donostian izan ginen, bigarren jardunaldian eta gaur hemen hirugarrena jokatuko da, bihar laugarrena berriro ere estropada eremu honetan lehenbiziko asteburuak, bi lider utzi zituen. Euskotren Ligan, Orio eta Euskolabel Ligan, Donostiarra eta hain zuzen ere Donostiarrako arraunlari baten auzia tarteko, dezenteko zurrunbilua izan da, aste honetan, bulegoetan, baina arraunlari guztia kontua da hemen daudela eta arraunerako prest daudela. Aste osoan iragarpenei begira egon gara, badakigu azkeneko urte hauetan, hemen 6 estropada ikusi ditugun, ikusgarriak, bete-beteko, itsaso estropadak, eta, nolabaiteko albistea da, gaurko iragarria zegoen, denboralea edo, eguraldi berdea, aurreratu egin dela, eta une honetan baldintza egokiak ditugula estropada egiteko. Aizerik apenas, ea zer gertatzen zaigun, arratsaldeak aurrera egin ala. Eta kontu hauek izan da, gure gaurko tosta lagun berria esan beharko dugu, Mikel Olazabalek ezin izan du, gaur hemen Galizian egon, eskuminak hemendik, Mikel, eta agurtu behar dugu Lur Uribarren, besteak beste, iaz, patroiaren arraun luzea hartuta, kaikun izan genuen, eta hemen bandera astintzea badakien gizona eta patroia. Lur Uribarren, arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer moduz gara, Lur? Ondo. Lur, hemen zeudakizu, inor baino beto edo, hemen estropada eremu hau, zenbateraino petraltzen den, giroa gozatu eginda, baina lehenbiziko galdera, zer espera dezakegu gaur estropada eremu hain biurri eta hain berezi batean? Momentuz ikusten gu aizaskorik ez dauela, eta irezan estropa eremu oso berezize da. Aizik asko gogortzen dau estropa dago erie, eta momentuz ez teko aizerik, gero ikusiko da, baina oso estropa eremu berezize, eta irezan ikuskizun politxe eskaintzeko estropadia. Berezia, Lur, eta esango nuke ezaguna azkenek urteetan etorri gara, baina jarraitu beharko dugu, ea haizeak ze joera hartzen duen. Beste tosta laguna ere, etorri zaigu eta hortxe daukagu, hoi bezala, arraunlarien ingurua Saragandara, bere trapeta guztiak eta aririk gabeko mikro hartuta, arraunlarien tartean ikusi dugu. Saragandara, zuri ere, arratsaldeon, zer nobedade, zer giro estropalari artean. Arratsaldeon Ibon, arratsaldeon gaurko honetan Lur Uribarren eta besarkada handi bat Mikel Olazabalentzat. Gaur Koruñan gaude, Koruñako bandera jokoan delako, lehendabiziko jardunaldia jokatuko delako eta beti bezala protagonistekin hitz egiteko aukera izango dugu eta hasteko, Patxi Frantzes daukat hemen aldamenean, bera Oriotarren prestatzailea da. Euskotren Ligako liderra dira, pero líderes sí, empatados a puntos con Arraun. Se espera una liga maravillosa, todo apunta a ello por lo menos, pero ¿qué esperáis vosotros de este fin de semana aquí en Aguas de Galicia? Vamos a intentar seguir en la misma línea, sabiendo lo que has dicho tú, que es muy complicado. Vamos a estar las dos hasta el final mano a mano, pero la intención es esa, ¿no? La intención es seguir intentando ganar. Hoy parece que está bastante bien, vamos a dejarlo ahí fuera, seguro que estará bastante más movido, pero el comienzo es bueno. Lo que hay que tener claro, este campo se parte en dos, ¿no? Un tramo que lo dominas un poquito, vamos a decir, entre comillas, fácil, y hay que saber adaptarse al otro tramo, que es cuando empezamos a botar con una de costado. Yo creo que el que acierte ahí en ese tramo, después de los 2 minutos y medio, el que acierta, que el bote le navegue, es el que va a tener muchos puntos para ganar. Denboraldia etzen oso ondasi guretzako, ez? Azken egin genuen larun bateko egunean, estropa txukun egin genuen, baina, emaitza etzen izan hain ona. Eta gero igandean, euki genuen aukera, behintzat, estropa txukun eginda, puntutxo batzuk hartzea, ez? Orduan, sentsazioak, gure maila eman genuenarena 2 estropaetan, baina pixkat, oandikan behar da denbora gehiago ikusteko, zenbateko puntuak diren, ez? Gure lan egiten dugunean ondo, jaso barrekoak. Eta gaurko estropai begira, egia esan partea ongera denak begira, denbora daramagu begiratzen, alde batetik itxaso ematen dulako, eta, haizea bai, eta badirudi ez da gola egiten ematen duena, orduan pixkat kezka, nola jungo den gaurko eguna, iragarrita dagoena egingo duen edo ikusten gaudena egingo duen. Lehenko asteburua lehenengoa oso ondo juntzan, pentsatzen ez genuen emaitza lortuta, eta guan Galizian, emaitza horiek lortzia zaila izango da, baina osaiatu ingo gara, aldeun puntu gutxiena galdu, aldeun gehiena irabaztea, baina baki uzerdan honea torri eta urutik gaude, beti gauzak desberdinak egiten, eta emaitza honakin atzatzea lortzegun azte buruntan.
Bai, azken orduan partea esente jetxi da, oantxe, etako nahiz itxasoa, eta ez dakit, ikusko deu nola zeokitzen da, baina, moldatuko gea, eta da honak iningo deu. Nola dago taldea? Lidertzan ondo, ez? Ondo, guztua, azkenen lidertza hartzea gutzako gaina estren hori edo azkenen oso pozgarria da, eta motibauta. Azkenen arkaitz gorriz jaztea eta ikustea, motiboa da azkenen pozik egoteko, eta gogotxuretaratea eta lan aiteko. Entzun ditugu protagonistak, hauexek protagonisten, iritziak, estropada, hasi aurretik eta Lur Uribarren, hortxe, arraunlari tartean egon gara eta haze urduritasuna, aste osoa estroparen zain, zuzeu ere, hortxe, lehen aipatu dugu, badakizu zer den, hemen egotea, nola definituko zenuke arraunlariarentzat, taldeko giro hori nola bizi duen arraunlariak? Egia esan asteburu garrantzitsu bat, ez da? Talde gizionentzako estropada eremu berezi bat eta banderi biegunetan jokatzen dela. Orduan, estropada eremu ikusitxe, danak gogotzu eta nervioa puntukin. Hori da, eta iruditan, Euskotren Ligako sailkapena, horra, Orio eta Arraun Lagunak, 7 punturekin, lidertza Orioarena da, azkeneko bandera, berak irabazi zuelako, fabrika bandera, Donostian, Arraun Lagunakek Bilbon irabazi zuen, gaur 8, 3. lekuan Donostiarra, 4 punturekin, eta 4. lekuan berriz, Tolosaldea, iaz badakizue, Tolosaldea, Eteligan aritu zen, igoera lortu zuen, eta momentuz, lehenbiziko 2 jardunaldietan, 2. lekuan selkatu da Tolosaldea. Iruditan, Herkules Torrea, eta, hause da, Lur, kontatuko dizut, begira eta irakurtzen egon naiz, Erromatarrek erekitakoa, Kristondorengo lehenbiziko urtean, eta pentsa, hause da, munduan erromatarrek eraiki, eta oraindik nabigaziorako, marinelei eta itxasgizonei, bere lana egiten eta funtzionatzen jarraitzen duen, itxasargi bakarra benetan ikusgarria, bertatik bertara ikusteko ere, gizateriaren ondare izendaturikoa, eta hemen Hortzango senadi honetan, nabarmen, zer esango du, erreferentziazko puntu zoragarri batean dagoena. Dena prez, pixkanaka, treneruak barruko balizetara sartzen, eta ikusten duzue, zozketak zer eman duen, lehenbiziko kaletik Donostiarra, 2. Arraun Lagunak, 3. Tolosaldea, eta Oriotarrak 4. ariko dira. Lur Uribarren, betiko galdera, eta hau estropada eremu guztietan, zarzuma ibiltzen gara, baina Koruñako hau gutxiago ezagutzen dugu, azkeneko urtetan etorri gara, kalei dagokionez, aukera jarrita, zein aukeratuko zenuke, ze tankera hartzen diezu hemen, kalei? Ez da erreza esati ez, segun ze itxosoko konduzio hau zen, baina ni beti naz erdiko kalik aukeratzeko partidari zue, orduan nik 2 eta 3 aukeratuko nekez, baina, ikusiko da, Horre itxasoko eremuetan eta badakigu, normalean erdiko biak ez dira sekula txarrenak izaten, aukera jarrita, eta orain eskatuko dizut, bustitzeko, bastarrontakoa edo 4. Ikusita olatu eta nola zabaltzen den, gaurko giroa, hor badirudi, Herkules Torreko mutur hori libratu arte, 4. kaleak babes gehiago izan dezakela, baina azken urteetan egia esan, barruko kale hauetatik, lehenbiziko pietatik, gehiago ibili dira, 4. hortatik baino? Bai, hori egiz da, zango neke bustiko naz, igual lehenengo kali aukeratuko neke, hoi momentuen lehenengo kali, amendik ikusitxe kondizinok, baina, a ber, ze pasatzen dan. Dagoeneko, Euskotren Ligako laguntziak prest, eta hor gora beraren bat bada, ondarruko zodiaka ikusi baitugu, ez baino, hori ere muskanpo da, eta oraindik pare bat minutu, epaileak bere panderatxoa astintzeko giroari dagokionez, haizeari begira, une honetan, 8-9 kilometroko haize ufadak, beti ere, iparreki aldetik, eta honek zer esan nahi du, nola sartzen den haizea hemen? Esan dezagun, nola baitere hemen badia argi eta garbi bat egiten duela, eremua dagoen leku honetan, eta pare bat minutuan edo babetxa izango dutela, baina gero
haizeak, traineruak, estribor espaldatik bezala. Zehar izan gabe, estribor espaldatik bezala aztenduko dituela. Bai, hori ez da, hemen estropa eremunek hori deko, ez? Baiako parti eta gara itxusoko parti, orduan oso garrantzitsu da hasierako enfilazinuk ondo kokatute goti, eta bueno, kanpo aldera zure kale de futi. Argi epailak bandera txuri altza du eta semaforoa, gorria eta orentxe. Orentxe, Arraun Lagunak iruditu zait, lehenbiziko palada horretan, oso erne, ibili dela, palekoa, lehenbiziko palada semaforoa berdean eman baitu, eta ea. Honetan, Orio laugarren kale horretatik, boruan jarri da. Segundo bateko abantaila badu. Beno, pentsa dezakegu Lur Uribarren ateratzeko laugarren kaleak, hirugarrenak babes geixiago izan dezakeela. Bai, momentu zenboten da baietz, ez? Ikusten da hor, piztina eran dauela, baina, bueno, korrenti bestak egu momentu zelan da bizen, eta baina bai, oso ondurten da hori jo, fuerte, eta ikusten da ziratien edabela estropa japurtu. Bai, bi segunduko errenta. Bai, ikusten da hori esela. Patxe frantzesek prestaturiko arraunlariek, oraindik babes gunean, eta hemen, hor, iruditan, Arraun Lagunak, gaur 8, esan da moduan, bandera irabazita, Andre Astudillo, Patroi, eta Juan Mari Etxabek esan dezakegu. Beno, egiturari eutsi egiten diola, gaur Elisabet Pescador, ikusten dugu hirugarren tosta horretan, igandean, ez zuen, arraunik egin. Eta horra, lehen geniona, hausi egiten du. Hor, kanpoan ikusten dugu arroka hori libratu arte, nolabaiteko babesa edo izan dezakete, baina gero Lur hori itxaso zabala da. Bai, hori da, ez? Lehen komentu egun bardine. Oso garrantzitsu da hasierako luzer dizen ondo kokatute goti traineruk, eta kanpo aldin, ja navegazen joten bidak izau, eta oso garrantzitsu egoti bakoitza bere kalin, eta ziego batarako zuzen sartzeko. Beno, argi, bigarren minutua betetzerako, Oriotarrek dagoeneko 4 segunduko abantaila lortu baitute, Donostia eta Arraun Lagunaken aurretik, eta deigarria egiten zait, oso bigarren minutua betetzerako, zuloa zabala baita. Edo norkuste baino handiagoa behar bada. Bai, datu garrantzitsu bat ez da, 2 minututan, denpora hori atarrati hori jok, oso fuerte junarren, denpora asko da nitzako bai. Horra, arraunketa, erabat asentatuta, Oriotarrak, 35 paladan, hemen berriz, Tolosaldea, bizixiago, 36 paladan, gaur Patroi lanetan, Tolosaldean, esan dezagun, Solozabalek ezin izan duela, Aiura Solozabalek, Galiziara ez da etorri, eta gaur Olaia barri ikusten dugu, hor, Trampaldora, igota. Ea Arraun Lagunakek nola kudeatzen duen, egoera hau, bandera irabaztera, estropa irabaztera etorri, eta espaite arresa izaten, 3. minuturako, ez dugu esango estropa dazkanpo horrendik asko falta baita, baina asko galduta, Lur, egoera kudeatzea treneru berroan ez da batera arresa izaten. Ez da erresa, Geizen bai lehenko luzin, jakin jeurepe bai biluzoko estropai dekela, eta une honetan 3 minutu eta 15 segundo hori ezela, denpora hori asko da, baina, bueno, horretako hau Patroie bai ez, dana lasaitzeko, eta, konzentrazio puntu bat hartunde, ez dizen galtzen arronketiaz. 34 pala terdian, Oriotarrak. Askotan, erritmoari erreparatuta iruditzen zaigu, gutxi dela eta bar, baina arraunean ongi egin ezkero nahikoak izaten dira. Bai, horan esaten da ez da, 34 pala kondo monda, askotan da hobeto 36 txarra baino. Horra Tolosaldea dagoeneko, estropada buruarekiko 9 segundo galduta, baina Tolosarrentzat behar badak eskagarriago Donostiarrak, dagoeneko treneru bateko tartea zabaldu duela. Eta 4. minutuan dagoeneko itxaso zabalean, han bai, hor ikusten da olatua nola sartzen den, ia erabat trabez, Lur. Bai, ikusten da, ikusi gorrezta, Tolosako Patroie ja lanin, eta hemen ja azten da beste tropa puntu bat, hori joke mondau salto txiki bat, eta hain garrantzitsu barron ondo iti, eta txip aldatzi.
Estriborretik izan da moduan, estriborretik sartzen da, argi eta garbi, horra, erabat, trabez, eta atzo, lehen ere sarrerakoan esan dugu, beno, iragarria zegoen ekarrialdia aurreratu egin dela, eta batekin eta bestearekin hitz egin da, ikeragarrizko koskak zeudela hor kanpoan. Horixe aipatu digute. Bai, estroparen modu honek hori deko, ez? Hemen emoten dau leun dauela, baina gero kanpun, saltine dago. Erreparatu begira, hor, arroka bastarrean, hango zuritasunak, beno, argi, dagoeneko, kanpoko balizaren bila, hasiko dira eta, lau ontziak, abantaila handia Oriotarren aldekoa. Eta batetik gaurko puntuak jokoan, eta bestetik gogora dezagun, bandera, bi jardunaldietara jokatuko dela, eta hauxe izango dela, Zarauzko Ikurriñarekin batera, Euskotren eta Eusko Label Ligetan, bi jardunaldietara jokatuko den, bandera bakarrak bi horixe izango dira. Zidade da Koruña, bandera, eta Zarauzko Ikurriña. Hori da, behitu. Han, Biki Piñeiro dagoeneko prest. Detaile bate guztot, dana doia zela proba guztik estriborretik arraunin. Zer iruditu zaizu, Ziaboga? Zabaltxo, aukeran Zabaltxo. Aseguratzen jun da, baina guanto egin biharrok edo apur bat hori jok. Baina, bueno. Raun, irugarren lekuan Donostiarra, laugarren lekuan Tolosaldea. Bai, hor hori olatun, bitu biki aldatzen arraune, hori, lehen komento dutena, bai. Nik usto, proba guzti ja urten dizelanak estriborretik, itxosu alata, eta bai, holanda ibon, Bai jauna, Biki Piñeiro, Maialen Muguruza, Arraun Lagunakeko, aurrekalaria ere, baborretik ikusi dugu, eta gaur lur, maniobra argia baita, alegia. Pasaden astean ere, komentatu genuen, itxasuan zenbat balio duen aurrekalariak bi bandetatik, bi aldetatik arraun egiten jakitea. Bai, argi da, azkenin da traineru estabilizatzeko bai asko laguntzen dau, eta bai patroientzako, eta bueno, azkenin segundu di. Patroiak igarriko dioa. Igarriko dioa. Asko norabidin berute laguntzen dau, eta bai, asko laguntzen dau. Horra iruditan, errepikatuta, Denbiziko kalean, Donostiarraren, maniobra, Nerea Perez, patroi, gaur ala itzolarte, brankari lanetan, postuak oso finkatuta, eta orain Oriok beste abantaila bat badu. Estropada eremua nahi duena egiteko, eta argi, une honetan, Donostiarra, Arraun Lagunaken, gainera etorri baita. Bai, ikusten da, oin popaz beste estropada da, eta, bueno, olatu markaten dau, Beitu hori joan olatu hartzen. Beitu hori olatu noin. Eta, bueno, a ber, poparan zelan digezen traineru. Markatzen duela ipatu duzu lur, eta orain nabarmen, hori ogolatua, baborretik, estriborrera bezala, nabarmen, hor olatuek asko laguntzen dute, baina argi, Arraun Lagunakek eta Donostiarrak ere lortu baitute, pare bat segundo jatea, hori. Esango nuke, Lur Uribarren, olatua baborranketik bezala sartzen dela. Bai, hori da, ez. Gaur, oin momentuz ez dau horren beste jote, baina bestelan lan nahiko goten da, Asko, baborrak egoten dierne ikusten elaturen olatue, estriborrape bai erne kargatzeko, eta esan, bai, biharra bitxu hor patroielanin, eta bai, oso garrantzitsu da poparan etortzi konzentrata, danok. Begira, lehen aipatu diguzu, lau brankariak, estriborretik, zijoazela kanporantz, oren laurak baborretik. Hori da, ikusten da. Oriotarrak, oraindik ere, erritmorik igo gabe, barrurantz, normala den bezala poparean, pare bat palada gehiago bai, 36 paladan, une honetan, Oriotarrak, ara, guztiak estriborrera. Bai, estropa ere honek hori deko, ez. Bitxu, aipatzeko hau bat, ziaboi emondakero, hemen barruko ondartzatako etxiekin eta esterreza balizak ikustia. Zure kalin bestakizu ondo zoi esen edo ez. Orduan, gaur lan asko deke bai, entrenatzaik edo kanpun dauenak pinganiotik patroieri esaten zen horabidearun. Eta oso garrantzitsu da, badak ikusi epatzen hemen, palak ikutu ezkedo zer dauen, eta bueno, horregaitxik patroientzako laguntasun handize da gaur pinganioko lana.
Alakoetan erreferentzirik hartzen alduzue eraikinekin eta etxeekin eta abar. Bai, hori da, igual etxeetako teilatu bat hartun, edo lehioren bat, edo eraikinetako kolore bat, eta horra jun. Baina bai, oso gatza da, bueltako luzitan referentzik hartzi. Beno, Oriok Arraun Lagunakekiko 8 segundo bazituen, Ziabogan, 6-7 segundora, oraintxe 8 segundo berriro ere, Oriotarren alde, eta badirudi egonkortzen ari dela, abantaila hori, horra, astudilok azelanak, Gainera, bultzakako indarra egin behar, hori txarra patroientzat. Bai, azkanin ez tozu ikusten horatu, noiz datorren ez, eta junbizela erne, bai, zure balizara begire, arronari hori animatzen, jasken txampara sartzeko datoz, eta bai, olatu dator, orduan lan asko akumula egiten da. Eta, bueno, hori dala eta, holan juten gara patroiek, holan juten di. Donostiarra eta Arraun Lagunak eta Donostiarra une honetan, 2 segundo, Arraun Lagunaken alde lehenbiziko kalean dira, bi ontziak, eta badirudi, Oriok, zeruak eta lurrak bat egiten ez badute, behintzat, gaurko 4 puntuak eramango dituela, baina bada espada ere, badakigu, bandera gaurko eta biharko denborak batuta, pilatuta, erabakiko da, une ona aprobetxatzea, gakoa da. Bai, ontsi ikusten da ez, azken txapan sartzeko, eta danak etorri dila bai, lelo kalerantz, eta, bueno, hori jo nagusia hasieratik, eta zinata dauena, mantentzi lortu dago. Azkeneko 10 paladetan, Orion Adetagirre patroi, garaipen garbia, lehenbiziko luzean, tartea zabalduta, bigarrean eutxi, argi, Oriotarren denbora, 11 minuturen jirako izango baita Oriok, oraintxe Oriok. Bigarren lekurako, garbi, Arraun Lagunak, kronoa, beno, 7 segundo eskaz, 3. lekuan, Donostiarra, eta 4. eta azken lekuan, gaur ere, Tolosaldea, beno, Lur Uribarren, garaipen garbia, Oriotarrena, pentsa, kanpoko balizan 8 segundo bazituen, Arraun Lagunakekiko, barruan 7 eskaz, Donostiarriari 10, kanpoan, 11 barruan, Tolosaldeari 12, Ziabogan 14 barruan, alegia, esango genuke, Orioren gaurko nolabaiteko garaipena, zeran oinarritu dela, lehenbiziko luzean. Bai, argi da bez, oso fuerte urten dira, aprobetsa dabe lehen luzi oso ondo, eta nik uste dut ondo jakin da bera mantentzen distantzi hori, eta, bueno, gero bueltan ez totxek izabatala, baina horrein jabe, estropaia apurtu da zieran, eta hori mantendu dabe. Eta, bueno, uste dut, Sara Gandarak ere hementxe duela, Oriotarren presidentea, bai jaun hementxe ikusten dut, irrifarrea ahoan eta arpegian kabitzen etzaiola, aurrera, Sara, Josu Esnaolarekin. Bai, irrifarrea aurpegian daukala, zorionak. Eskerrik asko. Bueno, biharko banderari begira errenta polita da, ezta? Bai, errenta polita da, firmatuko denun, etorri aurretik, baina, bueno, bihar beste estropa guztiz ezberdin bat izango da, baina, gaurko lanakin oso guztua, azkenen 7 segunduko diferentzi bat aurretik eukitzea beti da ona, eta nik uste hori, olako baldintza eta olako estropain da, ezin da gehiago eskatu. Eta gainera, hasi eta bukatu arte, estropadaren buruan jarri da Orio, eta eutxi dio, bukara arte. Bai, lehenengo minututik segundu bat bi aurretik hartu ditugu, eta gero pixkanaka, hori, kanpoan behatzira uste ginela, eta gero barrura, 7 olatuan gora beran etorgea, eta nik uste oso datu honak diala, ikusita, Arraun Donostiarra eta Tolosa gainean daudela, eta, bueno, bilar beste estropat izangoa, zen izun bezala, baina, bueno, gaurko lanakin, zezanik ez. Banderaren lehia aipatu dugu, Josu, baina hau ere oso garrantzitsua da sailkapen nagusiari begira. Bai, dudik gabe, gainamen estropa gutxio izan da, beti dira puntu horiek beti dira garrantzitsuak betetzia, eta gehien bat, aurreko larun baten, Bilbon atzetik izan ginean, eta, bueno, igandian estropa bat inaz posturi lortu benun, oain lider jartze geha, eta, bueno, berremendik aurrera hola segitze duen. Zorionak, eta sorte hon ere gero Euskola Beligarako. Bale, mil esker. Gustora Oriotarren presidentea nola ezpa, Josu Esnaola, gaurko 4 puntuak, euren zorrora, euren zakura, joango baitira, Arraun Lagunakek, beste 3, Donostiarrak, beste 2, eta Tolosaldeak, beste bat, honek esan nahi du, sailkapen hause utzi digula gaurko estropadak. Sailkapen nagusia Orio buruan, 11 puntu, eta 2 garaipen egin, bigarren lekurako Arraun Lagunak, 10 puntu. Eta bandera batekin, gaur 8 Bilbon irabazi zuena,
hain zuzen ere, Donostiarra, 6 puntu, 3. lekuan, eta Tolosaldea berriz, gaur ere, 4. lekuan sailkatu da, eta 3 punturekin Tolosako taldea, eta behar bada, kezkagarriena Tolosaldekoentzat, Lur, 3 estropada jokatu, urruti ez, egia esan gaur ere, pentsa, Donostiarra, 3. 3 segundu pasatxora izan dutelako, baina kezka puntu bat eramago dute gaur hotelera. Bai, ez da erreza ez, 3 estropadak 3etan atzetik geratzi ez, baina, nik txako merito asko deke, lehen gurti Euskotren ligan, olako liga handi baten, eta egiz esan ikusiotez da oso gente gazti da, eta, nik txako txapelak entzeko estropadak egin da bezalan da guzti, osa que, a ber, urrun estados, aurreko urrun estados, osa que, a ber, apur bat aurreratzen dizen, edurbiltzen dizen. Haizearen datu ere, orentxe, bataz beste, 8 kilometro orduko haizea txanda honetan, eta horra, Patxi Frantzez, estropada, bukatu ostean, gustura izango ez daba, gaur lortutako garaipenarekin, eta honek, behin lehiak eta hasita, zenbat balio duen batez ere taldearen konfidantzari eta begira. Alegia, hainbeste hilabetean, nola baitere entrenatzen egon, fetxak, datak, etorri zai, hasi, pasaden astean hasi zen, baina iruditzen zait, orain, kokatzen direnean, bakoitza bere lekuan kokatzen direnean, horrelako garaipenek eta gaur bezala garaipen argia, 7 segundora arraulagunak, taldeari ikeragarrizko konfidantza ematen diola. Bai, argi dago ez. Aldaketak egin arreme bai, talde badia harin badabil, hori seinalona da. Eta gaur hori jok erakutsi bena autoridadezko golpe bat izan da, nitzako hasieratik. Eta, horrek zer esan nahi handizeko bai. Eta gero norabide eta dagokionez, Lur Uribarren, iruditzen zait gaur ondoren ikusi eta gero esatea erraza da, baina izan dela nola baitere, logikarik bada, itxasuan eta gutxitan egoten da logikak agintzen duena ikusita, zer dagoen haizea eta nondik sartzen den 4. kaletik babesa baliatuz ondo joan, zuloa zabaldu, buelta hartu, eta gero nola baitere, erortzen utzi estriborrera. Bai, hori da ez, lehen esangu lehenengo kali, baina, zer esatear nizen da, nervioz ipin ez dazu, baina, ez argi dau, ez? A ber, hemen korrientak ez dakiduz be ondo zelan da bizen, argi dau, han sakatuko gala kanporantza zer, ze oso harin urten da hori joandik, eta gero, hori, Herkuleseko partetik ikusten da, sokaire puntu handu dagoela, eta gero, estropadako sarreri libre izen da, helmuga libre izen da barkatu, aldozula jolaztu, lehenago kalera etorteko aukeria. Orduan, olatu alda aprobetza, barru arte. Treneroa ikusi ditugu, eta jendea ere bai, gaur hemen bero ondia, pentsa 33 grado, 33 gradoko beroa gaur, Akoruñan, eta handik eta hemendik etorritako, sale mordoa ikusi ditugu, Euskal Herritik etorritako asko eta asko Lur. Iruditzen zait ere klasiko bat bihurtzen ari dela, izan ere, jende askok baliatzen baitu, Galiziako baino esango nuke, Akoruñako estropada hau, azte buru pasatortzeko. Bai, bero itxela itzen da, Euskalduen asko ikusten da ez, Euskal Herriko ekiputako niki asko, hori posgarri zea, kolore asko ikusten da, eta gero, beru itxela horregon diarrolarizek gehizpito paten, eta asko hidrataten estropada juna horretik. Egi esan egoera honek arrolarientzako asko apelanatzen dau, eta giro ederra dau, momentuz giro ederra dau, eta gara izierik ez da gehiago altzatzen, eta momentuz, estropa eremu oso bertu dau. Horra, Nade Etagirre, Irribarre, Zabalaskoarekin, hortxe, jendea agurtuz, eta, Borja Rodrigo Jauna, Tekaeko presidentea, Joseba Urkiola ere bai, eta mediako zuzendaria, Kirol alorrean, eta Marta Albela, CaixaBank Galiziako sareko zuzendariaren eskutik, 2 maillot hartuko ditu batetik, EITB saria, Patreoi onenari, dagokiona, gaurko puntuak oraindik ez dituzte erabaki, baina zer nahi gertatzen delarik eri, lehendik abantaila handia zuen, beraz, Nade Etagirrek jarraituko du patroirik onenaren sailkapeneko buruan, eta orain
Albela Andereak berriz Euskotren ligako liderraren CaixaBank maillota ezarri dio Nadet Agirreri. Lur Uribarren, zuk badakizu zer den? Hain zuzen ere, ontzi horretara egotzea eta bandera astintzea. Gaur banderarik ez da, zer sentitzen da? Bueno, postazun da satisfazio. Egiz esan, bueno, hemen argi dau banderi bigunetan jolazten dela. Baina, bueno, egiz esan, pausu bat aurre emon dabe, lan erditzek egin dabez eta aurreti doiez. Gainera, 7 segundoko abantaiaz. Ordu, bueno, nik uste dut horra igotidean ontzako dala politxe, ez da? Patroi konenari dagokion selkoapena ikusi dizuena eta Agirre buruan 9 punturekin, ondoren Nerea Perez 8, Andrea Astudilok 7 ditu, Aiora Sorozabalek 4 eta Olaia Barriusok 2 gaurko puntuak eman eta gero gaurko 4ak Nerea Perezentzat izan dira, Astudilok 3, Barriusok 2 eta Nade eta Agirrek 1. Beraz, hauxe Euskal Telebistako arrauntzaleok Bandera Zidade da Koruñaren lehenbiziko jardunaldiak eman duena Euskotren ligari dagokionez. Orain, gizonezkoen txanda izango da, bitartean anuntziotaragoaz, iragarkietaragoaz.